Kaixo. Bideo honetan irakatsiko dizuet nola sartu zuen 360 bideoa biro gela barruan, bale? Horretarako biro aplikazio bat sortu behar duzue bideoa igo nahi duzuen bakoitzean, bale? Printzipioz horrela egingo dugu. Honek balioko izango digu martxan jartzeko zuen biro aplikazioen sorkuntza, bale? Posiblea izango litzateke zerbitzari batean igota dagoen bideo bat automatikoki igotzea biro aplikazio horretan, bai, baina bueno, orain interesatzen zaidana da nola zuek aplikazio bat sortu ahal izango duzuen, bale? Hori irakastea bideo bat ikusi ahal izateko, 360 bideo bat ikusi ahal izateko zuen biro gelan. Vale? Horretarako ikastaro edo formakuntza pilula honekin batera badago biro proiektu bat, Unity proiektu bat, vale? Biro 360 bideoa.rar izenekoa. Vale? Hori deskargatzen duzue, deskonprimitzen duzue eta hemen daukazue biro, Unity proiektua, vale? Orduan, bagoaz gure Unityra hori zabaltzera, vale? Printzipioz, badago ikastaro formakuntza bat ere, azaltzen duena, biro estudio, nola sortu gure lehenengo biro aplikazioa, vale? Hau, askoz praktikagoa izango da, behitu. 360 bideo bat daukat. Nire biro gela barruan sartu nahi dut, vale? Horretarako Unityk pasako naz, sartuko dut bideoa Unity barruan, sortuko dut nire aplikazioa, eta aplikazio hori igoko dut nire biro zerbitzarira. Eta hori da bideo honetan ikusiko duguna, vale? Proiektuetan, proiektu berri bat gehitzen dut, add. Proiektu asistitzen daia da, nire disko gorrean orain deskargatu dudan proiektu hori bada, vale? Proiektua, orduan, proiektu berri bat sartuko nire ordenagailutik, vale? Kasu honetan, hau da, biro 360 bideo, hori da, deskonprimitutako direktorioa da biro proiektua, vale? Banoa hori zabaltzera eta zabaltzen dut Unity erramintarekin. Pipi, vale? Laizter zabalduko zait. Eta oso simplea irakatzi nahi dizuet, vale? Vale, ya da, proiektua zabaldu zait eta begiratu. Banoa, 00 Josu, biro 360 360 bideoa, eszena bat horretara, vale? Ez dizu eta salduko nola sortu dudan hau, vale? Agian beste ikastaro bat egin daiteke jakinarazteko, baina bueno, azkenean bideo bat, 360 bideo bat Unity barruan sartzeko, nahiko erraza da, eta modu simple batean egitea nahi izan dut, vale? Azaltzen dizuet super azkar, baina bueno, sin más, ez duzu zuek zertan jakin behar. Biro lobby eszena bikoiztu dut, horren barruan esfera bat sortu dut, esferari normalak alderantziz jarri dizkiot, bai? Eta esfera horren teksturan, materialan barkatu, bideo tekstura bat sartu diot, bai? Eta horrela egiten dudana da, esfera guztian bideo bat erreproduzitzen da. Pista. Vale, hori da misterio guztia. Kendu dizkiot kontrolak, kendu diot dana, vale? Simpleena egin ahal izateko. Vale, orduan, hemen, zuek proiektu hau zabaltzen duzue, eszena hori zabaldu behar duzue, biro 360 bideoa, pak, hori, bai, eta hemen, asetzen barruan, bideoa karpeta bat dago, bai, eta hemen daukat nire adibide bideo bat, vale? Hemen dago olatz, italenteko olatzek egindako bideo bat, vale? Ez dakiz zer gela interaktiboa erakusten, hori da nik erabili nahi izan dudana, adibidea egiteko. Eskura neukan lehenengo bideoa izan da txikia, askorik ez okupatzeko. Vale, borduan, zuekin behar duzuena da, zuen kamerarekin grabatutako 360 bideo hori, edo peiok egindako ikastaroa egin ondoren editatu duzuen 360 bideo hori, nahi duzuela zuen biro gelan ikusi, vale? Sartu beharko duzue ona barrura, vale?
hartzen duzue, non dakazue bideoa, bastakiten download, no seke, pik, arrastratzen duzue, pik, Unity barrua ona barrura, bale, bideoa, karpeta honetara. Bale, orduan, egin behar duzuen gauza bakarra da, basatozte hona, root ematen diozue, ematen diozue, hemen gizitxo honi, klik, bale, eta hemen, video player jartzen duen lekuan, bai, hemen, konponte bat dago video playerrarekin, eta hemen bideoa, doble klik egiten dut, berriz ere, video playerren barruan, eta video player objektua aukeratuta daukadanean, klik egiten dut, igotako bideo horretan, zuek sortutako, kopiatutako bideo horretan, eta arrastratu egiten dut, askatu gabe, ona barrura. Barkatu, ona barrura, bale? Videoclip esaten duen lekura, video player, videoclip, horra barrura, pik, eta jazta, zuen video playerra, zuen estenan, esfera horretan ikusiko duzue zuen bideoa. Nahi bade zuen frogatu, ematen dio zuen play, beta horrekoekin frogatzen duzue, bale? Listo, hori da egin behar duzuen gauza bakarra. Bideoa, proiektua zabaldu, bideoa, kopiatu bideoa karpetara, noski zabaldu, bideo 360 biro 360 bideoa karpeta, barkatu estena, vale? Hortan, astiro gazatera. Unity proiektua zabaltzen dugu Unityrekin, bai? Biro 360 bideoa proiektua. Nik pasatu dizuedan proiektuari, vale? Orain, zabaltzen duzue 00 Josu karpeta barruan dagoen biro 360 bideoa, klik, eta estena hau honetara sartuko zarete, vale? Estena horretan, momentuz ez dugu zer egiten, baina hemen direktorio honen barruan dagoen bideo karpeta horretara, bai, hor, arrastratzen dugu gure explorador de Windows honetatik, bai? Nahi dugun bideo, 360 bideo, plik, askatzen dugu eta uzten dugu hor, vale? Orduan, egin behar duan gauza bakarra da bideo playerra aukeratu eta bideo hori, bideoklip esaten duen lekutxo honetan, utzi, listo, vale? Hori da egin dugun gauza bakarra, orain arte, vale? Orain, badokat nire bideo, Ctrl S, nahi batzu estena grabatzeko, Ctrl S, grabar estena, save estena, vale? Orain, egin nahi dodana da, estena hau, biro aplikazio batean bihurtu, gero igotzeko zerbitzari, biro zerbitzari, vale? Jolastu izateko nire single playerrean edo nire run playerrean, vale? Bardoan, banoa, window, biro, dashboard, era, lehenik eta behin nire kontuarekin logeatuko naiz, vale? Zuen kontua erabili, biro kontua, vale? Logeatuta nago, eta orain sortuko aplikazio berri bat, vale? Nola dituko diot aplikazioari? Beitu, jarriko dut, 360 bideoa olatz, vale? Olatz agertzen delako nire bideoan, vale? Horretarako ja badokazue prest estena bat hemen, bai? Nire estena, biro 360 bideoa estena, klik, hemen badago aukeratuta, tituloa nahi baduzue duplikatuko dugu olatzena, 360 bideoa olatz, vale? Zuzenean aldaketa egiten da, eta egin behar dudan gauza bakarra da build, bai? Build horretan, horrek zesan nahi du, aplikazioa sortu nahi dut aplikazioa, vale? Eta non gordeko dut aplikazio hori, proiektu honen barruan, prestatuta dago exekutable karpeta bat, hemen barruan gordeko dut. Aukeratzen dut karpeta, hautatu karpeta, eta sortu egingo dit nire aplikazioa. Vale? Denbora bat emango du aplikazio hori sortzen, baina bukatzen duenean aterako zait Windows esploratzailea exekutablea karpeta horretan nire aplikazioa erakutsiz. Vale? Pause emango diot, denbora luzea delako, baina bueltan gaude, vale, eta hau da, klik, bukatzen duenean, ona eramaten dit, nire esploratzaileari, eta badago hemen, nire 360 bideoa olatz, vale? Bideo adibidea da, proiektuaren barruan, zegoen beste adibidea da, hori esaterako nahi, hau da nahi dudana, vale? 360 bideoa olatz, horrela izango zuek, vale? Igoketzen dizuan proiektuak, izango du ere aplikazioa sortuta, vale? Zip hau, bada biro aplikazio bat, vale? Azkenean zip honek dauka barruan birok behar dituen gauza guztiak, eta hori zip hau prest dago ja igotzeko biro zerbitzarira guk ejekutatu ahal izateko, vale? Horran, hori da egingo duan aurrengo gauza, frogatzeko bideo hau, banoa, biroportal.virtualguareko.com
barra portal barra, vale? BiroCloud honetara, eta aplikazioak atalean klik egiten dut. Klik eginda, gero ematen dion klik artxibos, bai? Eta hor banago nire biro zerbitzariko fitxategietan. Publikatzeko biro barrura noa, eta nire biro bertsioa irua delako, 3 karpeta horretan igoko dut nire aplikazioa, bale? Exekutableak karpeta horretan daukadan zip hori igoko dut onara gora, bale? Hau egiteko, ez dut arrastratzen da nuevo egiten dut. Nuevo, subir archivos. Bale? Aukeratzen dut nire disko proiektu hori daukadan karpeta, hau da zuek daukazuen, ez da? Biro 360 bideoa, exekutableak eta hemen dago. 360 bideoa olatz, hori. Igotzen doa, bale? Ikusten duzu barra hau, igotzen doa. Pues bueno, minutu bat ematen dago igotzen, eta goian izango dut.